grabatzen ari garen unean gaueko 11 izateko 22 minutu falta diren honetan, Realak orain artean azken geldialditik geldialdi honetara arte egin duenaren inguruan hitz egingo dugu. Kasu honetan, gogoratuko dugu, lehenengo geldialdira arte, kasu honetan urriaren 8an Atletico Madrilen aurka jokatu zuen norgehiagoka horretan galdu egin zuela 2-1 emaitzarekin, ostean itzuleran Mallorcari irabazi egin zion bat eta huts, eta geroztik Mallorcaren aurka, Buñolen aurka, Benficaren aurka eta Almeriaren aurka, hau da, lau norgehiagoka irabazi egin ditu, gero Raioren aurka berdinketa eskuratu zuen, eta azkenik Bartzelonaren aurka hutseta bat galdu zuen. Beraz, balantze nahiko positiboa ikusten zaio Realari, eta jokoz ere behar bada ez denboraldi hasierako distira horrekin, eta hori normala da, jokalariak ere denboraldi hasieran beti freskoago egon ohi dira, orain behar bada denboraldi erdialdean eta kontutan hartuta batzuk ere eta Realean gainera dezente euren selekzioekin joan direla eta abar, bada pixka bat ere nekea hor nabaritzen da, Imanol ere noski aldaketak egitera eta derrigortuta dago, gaurkoan gainera Imanol Alguazilek berri ona jaso du, izan ere Miguel Muñoz saria eman diote ligako entrenatzaile honena bezala, eta benetan bejondeiola Imanol Alguazil benetan sekulako lana egiten ari baita Realarekin. Eta denak ala ere ez dira berri onak Realean, izan ere, lehenengoa Mikel Oyarzabal izan zen, Mikel Oyarzabalen kasuan, hor badirudi arazo muskularren bat edo duela, eta gaur Imanolek esan duenaren arabera, nonbait igandean Sevillaren aurka egon daiteke. Benetan, gaurkoan Realak jaso duen albistea ikeragarria izan da, oso albiste ona, Mikel Oyarzabal igandean Sevillaren aurkako norgehiagokan egon daiteke. Oraindik ere noski baieztatzeke dago, baina egon daiteke. Eta beste albiste txarra, eta hau behar bada are okerragoa izan daitekeena, Carlos Fernándezek berriz ere min hartu duela, berriz ere erori da Sevillarra, ez dirudi gauza handirik duenik, baina kontua kontu ez du zorterik Carlos Fernándezek, ez du jarraikortasunik lortzen, eta horrela zaila da beretzat ere aurrera egitea. Bestalde batetik berriz, Realak, Kieran Tierneyren lesioarekin amaitu zuen lehen itzuli hori, gogoratuko du Atletiken aurka hartu zuela min irailaren 30ean, eta orduzkeroztik 2 partida gehiago jokatu behar izan zituen geldialdiaren aurretik, eta gero geldialdiaren ostean Mallorcaren aurka irabazi zuenean, bada haienekin jada itzuli zen Reala, eta benetan haien errendimendu oso ona ematen ari da, baina galdera da, haienek min hartzen badu edo atseden hartu behar badu, nor ipiniko du, zer erabiliko du Imanolek. Ez litzake lehenengo aldia izango Imanolek esperimenturen bat egiten duena, ez? Beti erakutsi izan du, eta gainera azken urteetan are gehiago, Realak hutsune asko izan dituela denboraldi osoan zehar postu guztietan, eta Imanolek bere errekursoak erakutsi ditu, eta erakutsi du gainera ongi funtzionatu ezaketen errekursoak direla. Gogoratuko dugu pasaden urtean Ander Barrenetxea ipini zuela behin eskuinegalean, atzealdean, eta hori horren isla da, ez? Hau da, haien Muñoz lesionatzen bada ere, seguraski beste alternatibaren bat izango duela, naiz eta Kieran Tierneyren baja horregon. Bestea izan daiteke, behar bada Odriozolak hanka aldatuarekin jokatzea edo, izan liteke, baina
hori gerta daiteke, baina ez dakit Imanolek zenbateraino ikusiko duen. Kontua kontu Reala joko ona egiten ari da, hori bai, lesio horiek eta baditu, txapeldunen ligan jada sailkatuta dago, kopan abenduaren 6an jokatu beharko du Andratzen aurka, Buñoli utxeta bat irabazi ostean, esan bezala, txapeldunen ligan sailkatua, ligan ere Europako postuetan, baina oraindik ere goraka egiteko aukerarekin, eta momentuz balantze positiboa egin daiteke Realaren denboraldiaren inguruan, baina oraindik ere asko geratzen da, igandean itzuliko da liga Realarentzat, Sevillaren aurka, eta horren analisia noski hemen kirolunean izango duzue. Bitartean ongi izan, agur.